Kaixo de guztioi, Jon Urien naiz, Zaduzko alkatia, eta nahi dut denoi animatzea festak ondo pasatzea, gure San Pelaio, gure festa patronala. Aprobetxatu bai gauez, bai egunez, eta haupa San Pelaio. Gora San Pelaio hori bera da noski herritarrak oiukatuko dutena gaurtik igandera bitartean herriko patroiaren festak martxan jarri zaizkigu gaur eta igandera bitartean egitarau zabala eta interesgarria adin guzietarako prestatua dago. Herritarrak festarako gogoa dutela garbi erakutsi dute gaur eguardian txupinazoarekin, bereziki gaztetxoenak hurbildu dira lege zaharren enparantzara eta han euren poza eta alaitasuna erakutsi dute. Festetarako dena prest dago, beraz ikusi dezagun gaur eguardiko irudi hauek eta gogoratu ondoren gaurtik igandera bitartean zarautzan dugun festetako egitaraua.